Ni Juan Carlos Bertugartza naiz, ba Iruñarra eta ba poesia idaztea horrek egintza dut gustuko. Niretzat oro bada osotasuna. Baina kasu honetan gauza guztien gainetik nire lagun batetik batekin artistaren batekin daukan batasunaren eta elkartasunaren adierazpena. Oro hitza osotasunarekin lotua eta gogobetekotasunarekin lotua ba zenbaitetan bizi izan dut bizitzan. Bizitzan egoten dira igual une mingotxak eta ematen du bat zatikatuta zaudela eta beste batzuk berriz, ba ematen du ba dena ongi dagoela, Tetris batean bezala, dena ongi lotua dagoela. Eta adibidez, ba, bat izan zen, ba, nire semea eskuetan hartu nuen lehen biziko aldian, ba, jaio zenean, horre ematen zuen, ba dena oso ongi zegoela munduan, eta bizitzea merezi zuela, soilik horregatik. Eta gero, ba, beste une batzuetan, ba, maitasuna aurkitu duzunean. Orduan, hortan ere, osotasuna aurkitzen duzu, oro da daukazuna eskuetan.